Kaixo, ni Irati naiz eta oposizioetarako ikasten ari naiz, baina herriko liburutegien ordutegia ez dator nire beharrekin bat. Liburutegi zentralak baino espaitu ordutegi jarraitua. Hori gutxi balitz, Gabonetan, aste santuan, liburutegiak itxi egiten dituzte, eta bertan ikasteko aukera ukatzen didate. Horrez gain, liburutegietako espazioak urriak dira. Herrian erabiltzaileak asko gara. Azpigiturek ordea ez dituzte gure premiak asetzen, eta ezin dugu ahaztu horietako batzuen irisgarritasun falta. Liburutegi zentralak igogailurik ez du eta. Gainera, altzariak zaharrak dira, eta kaleko zaratarekin ikastea ezinezko bihurtzen da. Horregatik, gure beharretara egokitzen den ordutegia eskatzen dugu. Ordutegi jarraitua auzoetako liburutegi guztietan, eta oporretan liburutegiak itxi ez ditzatela. Horrez gain, auzoetan ikasteko gelak ireki nahi ditugu, eta EH Bilduk portuan liburutegi berria eraiki nahi du, duina eta guztion eskura egongo dena. Kaixo, ni aintzane naiz, Santurtziko gazte bat. Betidanik kirola egin dut, baina bidean oztopo asko aurkitzen ditut maiz. Izan ditudan lan baldintza prekariongatik, zaila egin zait kiroldegira joatea. Txartela garesti egia baita. Ahaztu gabe igerilekuen masifikazioa. Beste aukeren bila, herriko talde ezberdinetan jokatu dut, hauetan oso gusture ibili naiz. Baina diru laguntza gehiago jasoko balituzte, haien egiturak eta baldintzak hobeak izango lirateke. Kirol modalitate ezberdinak praktikatzea nahiko nuke, baina azpiegituren faltagatik ezinezko egiten zait. Hortaz, EH Bildutik proposatzen dugu kiroldegirako gazte txartela, rokodromoa eta nola ez, frontoi duin bat Santurtzirentzat. Kaixo, ni Ane naiz. Eta nire lan prekarioak usten dizkidan ordu libreak ezin ditut disfrutatu. Udalak eskaintza eskasa eta ardalduna proposatzen dit, eta gainera, diruan eta zentralismoan oinarritutako jai ereduak bultzatzen ditu. Nire auzoko jaietara ez dute dirurik bideratzen, Karmenko jaietan egiten baitute inbertsiorik handiena, musikari eta beste matxistak Santurtzira ekarriz. Hori bai, akonpainamientoa kasa eskaintzen digute emakumeoi, Santurtziko jaien berme feminista izango delakoan, patriarkala eta paternalista hutsa denean. Eskaintzaileek euskarazko aisialdi proposamenak egin beharko dituzte. Eskolako patioak irekiko ditugu. Portuan egingo dugun proiektua, musikarientzako entxegu gelak eta emakumeon etxea irekiko dugu. Eta are gehiago gu, autodefentsa feministan berresten gara. Indarkeria matxista eta LGTBI-fobikoaren aurka planak eta proiektua jarriko ditugu martxan. Eskoletan eskidetza sustatuko dugu eta emakumeon ahalduntzea izango dugu helburu. Kaixo, ni Beñat naiz eta Santurtzin euskaraz bizi nahiko nukeen arren, euskaldun izateagatik ditudan eskubideak urratuak dira egunero. Alde batetik, Santurtziko zerbitzu publiko guztiek ez dute euskarazko arretarik eskaintzen. Bestetik, ez dago aukera handirik aisialdian eta kirolean euskaraz aritzeko. Gutxi dira Santurtzin euskara hutsezko espazioak. Horren aurrean, EH Bilduk bideak jarriko ditu administrazioak euskaraz eman ditzan zerbitzu guztiak. Beste bat neurrien artean, helduen alfabetatzea doakoa izatea proposatzen dugu. Zenbait baldintza beteta, udalak matrikularen prezioa aurreratuko luke, baita osorik pagatu ere. Bestalde, aisialdia eta kirola euskalduntzen ahaleginduko da EH Bildu. Entrenatzaile eta begiraleei formazio ikastaroak eskainiz. Kaixo, ni Jon naiz, eta hankapurtu nuenean nire azaran sufritu nuen Santurtzik daukan irisgarritasun gabezia. Santurtzi arasko garraio publikoak iristen nahi ziren auzoetan ere bizi gara. Bigarren, Oionen, Donibanen, horrek oinez joatera kondenatzen gaitu, baldozen labainkortasunak eta espaloien egokitze faltak dakartzaten arriskuekin batera. Edozein momentutan irrista gintezke eta ez litzateke lehenengo aldia izango. Aipatutako arazoei aurre egiteko, ezinbestekoa da leku batzuetan baldozak aldatzea, gure herriko kaleak seguruak izan daitezen. Bestalde, oso garrantzitsua da martxan jartzea hainbat alditan aldarrikatu dugun Santurtzi busa, auzo guztiak lotuko dituena. Kaixo, Santurtziko hainbat gazte gara eta lanean ordu asko egiten ditugun arren, oraindik ez daukagu etxetik alde egiteko aukerarik. Santurtzin ez dago gazteon eskura dagoen alokairurik. Izan ere, ez dago alokairu sozialik eta diru laguntzek ez dituzte gure beharrak asetzen. Dena den, badakigu hainbat etxe huts daudela gure herrian eta proiektu erakargarriak egiten ari direla beste udalerri batzuetan. EH Bilduk alokairu sozialak eskainiko ditu, eta diru laguntzak ere martxan jarriko ditugu. Gazteok gurasoen etxetik alde egiteko dugun aukera bakarra baita. Horrez gain, gaztetxe bizitza komunitarioen proiektuei begira jarriko gara. Aipatutako horiek, Santurtziko gazteok dauzkagun arazo batzuk baino ez dira. Santurtzio betu nahi duzu? Guk bai! Eta prest gaude gazteontzako Santurtzi baten alde borrokatzeko. Eta zu, gazteok EH Bildu!